Grabatzen ari garen unean gaueko 11 eta 22 minutu diren honetan, bihar hasiko den binakako txapelketa nagusiko playoffen analisia eta pronostikoak emango ditu eta besterik gabe hasi ingo ara izan ere bihar Tolosako Beotibar pilotalekuan aldaketa batekin hasiko den norgehiagoka jokatuko dute urrutiko etxeak eta imazek Altuna eta Martijaren aurka. Azken unean Artola gastroenteritis bat dela eta Baiko pilotak adierazi du Mikel Urrutiko etxea izango dela bihar Imazen aurrelaria bihar itzuliko den Jokin Altunaren eta Julen Martijaren aurka. Honek noski partidaren afera dezente aldatzen du, hasiera batean Altuna eta Martija favorito ziren, orain are favoritoago Urrutiko etxea atzelari lanetan ikusi dugu aurten, aurrelari lanetan aspaldian ez dugu ikusi, Altuna ere bihar itzuliko da, baina teorian behintzat freskotasun handi xamarrarekin itzuli beharko litzatekeela esan daiteke. Hiru bat aste geldirik egonda esku hori behar bezala edukitzeko arazorik ez duela izango alegia. Eta ez usteko handirik ezean behintzat Altunak eta Martija erraz irabazi beharreko norgehiagoka. Atzean nahiko parekatuta egongo dira eta Urrutiko etxeak eta Imazek aukeraren bat izan nahi badute, Imazek sekulako nagusitasuna erakutsi beharko du, Martija jaune oro 7. Kuadroan, 8. Kuadroan eduki eta bera 4. Kuadroan izan eta ezkerrean sartu. Eta horrekin Urrutiko etxeak aurrean aukerak eduki edo baita ere Martija kargatu. Gainontzean Altuna eta Martija gehiago dira, Altunak aurrean Urrutiko etxeari Urrutiko etxea dominatu egin beharko luke. Eta, bai, favorito nabarmen xamarrak Altuna hirugarrena eta Martija. Hauek, hemen beraz, Artola eta Imazek igandean Bilbon jokatu beharko lukete norgehiagoka hori. Kontuan har dezagun hori ere. Eta Altuna eta Martija berriz, finalerdietako hirugarren bikotea izango litzateke. Amorebietan, ostiralean, Elordik eta Arrezustak Peña eta Albizuren aurka jokatuko dute. Hemen favoritoak Peña eta Albizu irtengo direla esango nuke. Azken norgehiagoketan erregularrago aritu dira Gipuzkoarrak. Elordi eta Arrezustari kosta egin zaie txapelketaren azken fase honetan, larri-larri doi-doi sailkatu dira hurrengo fasera. Eta Albizukatzean berme handiagoa erakusten du Rezustak baino, naiz eta ez duen berme handirik erakusten Jon Anderrek ere, baina aurrean Peña biziago ikusten da Elordi baino, ideia garbiago dituela, eta dena ondo bidean Peñak eta Albizuk jokatuko lukete honen bestez, iganderako Peña eta Albizu Artola eta Imazen aurka geratuko litzateke, partida benetan ederra, ikusgarria, baina hemen Artola eta Imaz irtengo lirake favorito. Atzean nahiko parekatuta ibiliko dira ziur aski Imaz eta Albizu, baina Ander Imazek batez ere kolpe biziagoa erakutsi du txapelketa honetan eta Iñaki Artolak erakutsi du ez dagoela barkatzeko. Teorian Iñaki Artolak bihar galduta igandean egon beharko luke. Egon beharko luke, baina ikusiko du. Espero dugu baiet noski, bertan izatea alegiako aurrelaria. Eta hau beraz, esan beharrekoa, bertan Artola eta Imaz, eta honen bestez, geure pronostikoen arabera, honelaxe osatuko lirake, binakako txapelketa nagusiko finalerdiak. Jada sailkatu daude Jaka eta Mari Ezkurena eta Peio Etxeberria eta Zabaleta, eta gure uste sailkatuko lirakeen bikoteak, Altuna eta Martija eta Artola eta Imaz. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur.